Pitufinak taldea, eta jarraian Rokis. Rokis taldea Udane Egiguren, Eider Etxaniz, eta Ibone Pindain. Zer ez? Nik ere prestaketa da gogorra indezu ez? Nik gai duze atortzeko, bai? Bai, ea, ontsa ikusiko du. Eta zuetu guztien gaiak garraioak. Garraioak izango da. Garraioak, bizikleta, kamioia, kohetea, urtekaria eta kotxea. Denak ezagunak, bai. Bazpare, bota begiratua, zerrendari, argi daukazuen? Azteko presto duan. Denbora. Era guztietako zamak eramateko balio du, eta errekinean zehar dabien tramankururik handiena da. Zer da? Bioia, osungo. Bideko horri ederrak daude gure argietan lasa ibiltzeko. Zen garraio behitaz ari garan? Bai, osungo. Ilargira joateko balio du, eta baita bertatik itzultzeko ere. Osungo. Euskaltzele Euskadi taldeak horrelako asko ditu. Bai, osungo. Zumarratik eskurutxora doan bidean, horrelako kabatekin topo egiten badu, zaila izango zaigu, bera horrela zea. Ez, kamibia esan, kamibia. Mendikoak edo errepidekoak izan ditezke, baina gaur egun mendikoak oso modan daude. Mendikoak edo errepidekoak, ez, bizikletan. Etxe bakoitzean horrelako bat dago gutxienez, baina aurrek ezin dute erabili. Eta etxe bakoitzean dago zer da? Kotxea, ondo bai. Arrainek bakarrik ikusten duten garraio bidea da. Arrainek, urtekaria, oso ondo. Izerretan bukatuko dugu, denbora luzez garraio bide honetan ibiltzen bagara. Bizikleta baita azkenekoa, denbora, hortxe. Oso ondo, gantzun morrotza, Izarrak bitaldea, Jone Jauregi, Eider Lizarraze eta Maia Udabe. Izarraki, eta zuen gaia izango da etxeko gauzak. Atea, lehioa, giltza, alfombra, urkia eta apalak. Bai, etxeko gauzak, atea, lehioa, giltza, alfombra, urkiak eta apalak. Eta prestatik ez bete, guztien hasiko naiz, Denbora, normalean etxeko zera hau, kortinek esatzen duten zerbait ari gara, kortinek esatzen duten zerbait da. Behioa, oso ondo. Sukaldeko maiaren inguruan bat baino gehiago egoten da. Alkiak, bai. Musika bukatzen denean, egin korri zutik geratu nahi ez baduzu. Musika bukatzen denean, korri egin zutik ez baduzu geratu nahi. Zer da? Aukia, Ezira sartzeko, ezinbestekoa da, gainean edukitzea, zer da? Hitza, ondo hori bai. Guzoian dauden eskutzak erran nahi baitugu horrelako bat beharko dugu, baina txiki-txikia. Ez giltza. Guzetik ateratzen dago gainean zapatzea lurrez guzteko, zer da? Alfombra, bai. Nondi sartu zen Peter Pan ipuinean aurren logelara? Beotik, bai. Ipuinean zein da Aladinek erabiltzen duen garraioa? Alfombra, bai. Liburuak ordenean edukitzeko zein da lekuniko berena? Apala, eta azkenekoa, gela batera sartzeko bai benezatu nahi badugu, non jo behartu dugu? Atean zan. Gaia, hain zuzen natura. Eta erantzun posibleak, uhartea, lorea, eguzkia, itsasoa, mendia eta ibaia. Naturaren inguruko erantzun posibleak, bai? Erantzuteko prest, kiripiti flautia? Bai. Denbora. Udaberrian mendien horrelako asko ateratzen dira, zer da? Lorea. Beroa eta argi ematen dizkigu, zer da? Eguzkia. Ez ireki haua, gatz zaporea, dasatu nahi ez duzu, non zaude? Itxasoan. Aldapak gora eta bera harri, zuez eta belar artean, zertaz ari gara? Mendia. Urak ire bat egiten du menditik itxasora, zein da bide hori? Ibaia, ondo. Itxasoan eduza dagoen lur zatitxoa, zer da? Itxasoko lur zatitxoak? Uartea. Himalaian daude munduko mendirik, munduko altuena, zertaz ari gara? Mendia, nik izan dut. Itxasoan ezetik, beste non baitere egin daiteke arrantzan, non? Arrantza egin itxasoan edo beste non baiten? Nude egin daiteke arrantza? Ibaia, non? Koloretxoak dira eta zutxoak ere bai, opari gizera biltzen dira sarritan. Lorea, eta azkenekoa, Donostian zaude, zer da Santa Clara? Itxasoa. Uartea. Zatara da uartea. Oso ondo, Galdera defente, zuztenantzun da prest. Eta gogoz, Miguel Uzlarra taldea, Agurtzane Merino, Sara Alonso eta Nekane Aramburu. Eta zuei, herriko lekuak gaia zagozaizuen. Eta erantzun posibleak, polikirotegia, eliza, udaletxea, taberna, eskola eta pilotalekoa izango dira, bai? Argi?
argi handi bezu dana, hasiko naiz galdetzen, poliki, bai? Denbora. Futbolan aritzeko lekua badauka, baina normalean igerilekurik ez, zer da? Igerilekua ez dauka, baina futbolan aritzeko tokia, bai? Pilotalekua. Ez, eskola da, Herriko erabakitik garrantzitsuenak bertan hartzen dira. Herriko erabakiak hartzen dira, herriko erabakiak. Udaletxean, hori. Hemen barruan igerileku txiki bat topatu dezakezu, baina ura eskuarekin hartzeko da, non zaude? Ez, Elizan, Leku honetan izutasuna da nagusi. Elizan, bai. Herri guztietan daude, normalean, etxeen azpikaldeetan, zertika. Taberna, bai. Lehiotik begiratzen baduzu, arbela bat ikusi dezakezu, non zaude? Eskolan, bai. Bertan biziketa aurkitzakezu, baina biziketa horiekin ezin zara oso urrutira joan. Biziketa daude, baina ezin zara bertatik mugitu. Zundu zaude? Polikirol. Bai, polikirol tegian, oso ondo. Palan, erremontean eta zestapuntan jugatu daiteke bertan. Pilotalekua. Bai. Goiz eta gau ezin egita daude. Taberna zan, oso ondo. Eskerrik asko. Eta zuen gaia, fruituak, melokotoia, naranja, kokoa, udalea, piña edo banana eta gerezia, bai? Argi? Vale. Besterik gabe, denbora. Esnearekin zerikusia dauka. Esnearekin zerikusia? Kokoak, bai ondo. Azal xioa behar du, baina bihotzean ez dupa dauka. Melokotoia, bai. Azalak entuta, denaz zaritan maratu daiteke. Azalaren zatiak gine dezke, ez dut zerra? Naranja, bai, ondo. Palmeraren fruitua da. Palmeraren fruitua zein da? Piña eskopoa. Bizkaitarrek madaria izan diote, zer da? Madaria, zer da? Beste bat esan da? Udarea, bai. Pinutik erortzen direnak, marroiak eta lehorrak dira, ez dira jaten. Pinukoak, zintzu dira, pinuko frutua dezana jaten? Piña, bai, ondo. Bazetan bakarri daude, baina bezetan bikotea dute. Bereziak oso ondo, bai. Txuriela barrutik eta ardoarekin sukaldatzen da. Ez, udarea, bai, oso ondo. Denbora honen bestez. Eta eskerrik asko beraz, ningainu zelarrak, otamozak, gorrezko giputxiak, eta eguzki loreak. Segiztuen lekuta, eta gero izan dute berriro batzuk bintzat parte hartzeko gera. Eta jarraian, urrengo lau taldea, txurruzki, murruzki, neskak, Hello Kitty, euskabitarrak bat, eta tximista taldea. Besterik gabe, galdetzen hasiko naiz, Denbora. Zein musika tresna ditu, 6 soka? Gitarrak, bai. Zein musika tresna du buztana edo izatxa? Buztana zein dauka, izatxa? Pianoa oso ondo. Estradibari jotzen baduzu, zer ari zara jotzen? Estradibari zer da, estradibari Esan dezu, esan dut. Igorina. Bai, igorina, ondo. Kantari asko entzat lagungarra izaten da. Kantari entzat zer da lagungarria, kantari entzat? Kantari bat entzat? Gitarra. Venga, gitarra, bai, horrea. Do, re, do, fa, mi, zer egin jotzen da hori? Pianoarekin, bai. Panderoa bere laguntzare piñan. Panderoa, zein da bere laguntzare? Bai, ondo. Zeharkakoa duzena izan daiteke. Zeharkakoa duzena. Zeharkakoa duzena. Zerula, bai. Gogor egin beharko dugu put, soinu atera nahi badugu. Denbora, denbora. Nor Aramburu, Ainhoa Corcuera eta Naia Agirre. Zimizko taldeko partaideak. Eta zuen gaia izango da Euskal Herriko herrialdeak. Araba, Bizkaia, Gipuzkoa, Lapurdi, Nafarroa eta Zuberoa, bai? Argi dago zuen? Bakoitza zein da, bai? Ea, bai. Azteko prest? Bega, denbora bat. Euskal Herriko mendebaldean dagoen herrian nun dago? Mendebaldean? Ze herrialde dago mendebaldean? Lapurdi. Bizkaia, mendebaldean Bizkaia dago. Lurralde hau eta bere hiriburua izkiberarekin hasten dira, zein da? Lurralde hau eta bere hiriburua hasten dira izkiberdinekin. Zein da? Bizkaia, oso ondo bai. Getaria herria Gipuzkoan dago, baina beste lurralde batean ere bai. Getaria, Gipuzkoan eta beste herri batean ere bai. Nun dago gehiago?
Araba. Ez, Lapurdin da. Zein da handiena, lurralde handiena zein da, hauetatik? Nafarroa. Baro, oso ondo, bai. Non daude mendirik altuenak Euskal Herrikoak? Altuenak, non daude? Lapurdi. Nafarroan dauden. Zein da herrialde txikiena, Euskal Herrikoan? Txikiena zein da? Gipuzkoa. Ez, Zuberoa da. Zein handiago, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa edo Lapurdi? Handiagoa zein da, handia? Gipuzkoa. Araba handigoa. Non bizkaia jende gehien? Bizkaia, hau zetxamarra zan igual, Eskerrik asko, Txorroski Morroski Ineska, Kelo Kiti, Euskal Ikarrak bat eta Tximista taldeak, eskerrik asko, segizuen eguta berriro. Eta lehenengo ariketango egiten azkeneko txandan, zuzu talde izango ditugu Euskaldun Tarrak, Kronk 149 eta Kadabera taldeak. Eta desenpate egiteko Sorgintxoak, Rokiz, Izarraki, Kirolariak, Hello Kitty eta Klonk 149. Egin azten behar dugu desenpate bat, eta egitako talde bat zendu beharko dugu. Beraz, behin jauin behiatu, Mintzun bai behiatu. Diska, bai, oso ondo. Horrema ez dira edo horrengoa. Bai, bega. Begatu. Bai, oso ondo, begatu horrean. Begatu. Bai, bega. Edan. Coca-Cola. Botella. Bai, oso ondo.